Udalerri bat nora bideratzeko tresna da udal aurrekontua. Barakaldon PNV eta PSren arteko itunak blindatutako aurrekontuak onartu dira. Biztanleriaren 40% baztertu dute. Ez dute oposizioaren ia 60 emendakinen bat ere onartu. Aurreko urteekin alderatuta, ezberdintasun bakarra, partida ekonomikoak zatitu dituzte, itunak sortutako PSren behar berriak asetzeko. Barakaldon langabezi tasarik altuena dagoenean, 0 euro enplegu politiketarako. Zerbitzuen privatizazioaren alde, behin eta berriro. Inbertsiorik ez tokiko merkataritzarentzat. Honi buelta emateko EH Bilduk proposatzen zuen, adibidez, tokiko merkataritzentzat diru laguntzak auzoetan, edo merkatu tradizionalak eraberritzeko diru laguntzak. Guztira 350.000 euro, eta partida hori kendu daiteke, adibidez, autobombo aldizkaritatik, ezusteko gastuetatik, edota zinegotzien eta udal gobernuaren soldata handiegitatik. Hori ere onartu baita, gu kontra egon arren.